hemen ari gara jaten Maria eta Mateo Oiartzuarrek Kroaziarrek barkatu ekarri diguten pastela tarta hau. Eta haua beteta dudala Itziar Aduntzini paso emango diot. Itziar, kaixo, eguerdion. Eskerranik ez duten hemen deus ereian, ze aurrean badut patata tortilla, baina ez dut probatu haua libre ukitzeko, eskerrak. Bai, edukazio txarrekoa da egiten ari naizena, barka... Bueno, egon lasai, zer, nire kontu orduan dena? Bai, zure kontu, ze joan zara Oiartzunera, ekitaldi oso berezi bat eta interesgarri bat egiten ari direlako bertan, ez da? Beitu, interesgarria bai, baina unkigarria, eta hain oinarrezkoa, hain edukaziozkoa, ze ongietorri esan zaie, aurten baino aurreagotik ere Oiartzunera etorri diren, kanpotik etorri diren herritarrei eta bertakotzen ari direnak eta batzuk ja bertakotu direnei. Eta bai, herriko Abaraxka ludotekan egiten ari dira ekitaldia, oraindik ere horretan ari dira, 11etan zabaldu dute eta orain otordu baten bueltan ari dira denak hizketan, iritsi berrik direnak, aspaldi aldatu zirenak esan bezala, hemengoak direnak denak elkartu dira, eta izan da oso politaz esan diete denei, ongi etorri, beraien izenak esateko eta mapan, munduko mapa baten, nondik heldu diren jartzeko. Eta, zesaten nahi duzu, keinu txiki batzutan hain handi izan daiteke, ongi etorri izan zaie, da beste egoera bat sortu da, beste giro bat sortu da, badirudi hori esan da, esaten didezula, haizu hemen gaude, behar baduzu zerbait esan. Zuek ere Oiartzuarrak zarete, ez da, iritsi berriak zarete, baina zuek ere gure komunitateko parte zarete, ez da? Hori da, ez, dena da inotza etortzen zarena herri batea, erroldatu egin behar duzu, batzuk ez dute... Egoera legala ere zaila izaten da, ez da inerrexea izaten. Bueno, Oiartzuneko ohitura bihurtu du, harrera ekitaldi hau egitea. Urtengoa ez dakitzen bakarna den, ze badakit 2015ean hasi zirela, igual udalak antolatzen duenez, igual galdetuko diogu honetan denetan buru belarri sartuta dagoen bati, bera da Olaia Lasa, Oiartzungo Euskara eta Gizarte Ongizate Zerbitzutako zinegotzia. Lasa nerea egunon. Kaixo, egunon. Zer modu ez oso ongi joan da, ez da? Bai, ondo batea da, bai. Esan dut 2015ean hasi zinetela, ez dakit badakizu zenbat garrena ote den, ze aitu dudanez ez da urtean behin egiten. Ez dakit esaten zenbagarrena den, ze urte batzutan bi inditugu, eta beste urte batzutan urtean behin indugu, zirkunstantziak hola zeatuta, gero pandemian de ontzen utxune bat, orduan ez dakit esaten zenbat, baina bai, 2015 urtean jarri zen martxan, bai. Badakigu esaten ordea gaurko ekitaldian izan du direnak direla Brasiltik etorritako mutil gazte bat, Suediatik etorritako Andre edadetu bat, Ekuador, Bolivia, Ukraina, Nigeria, Honduras... Leku askotatik etorritako pertsonak izan dituzue, eta, hasieran moztuta bezala zeuden normala, ez da, lotxatuta pixka bat, baina gero, txalo artean jaso dituzue. Bai, hoi izaten da ditura, eta, gero, 11ketako honen helburuare hoixe da, ez? Pixkat, bakizu jute, janan bueltan denak hobeto sentitzen gehala, eta tertulia sortzea, bai. Eta egia daia Nigeriakoekin aritu garela, aurra eukidu batek, eta, beste neskatuak ez diola lorik egiten gauez, eta horrela aritu gara beraiekin ere hizketan. Bizitzaz hitz egiten, ez da? Bizitzaz, denek ditugulako gauza berak, eta problema beretsuak, eta pozantzekoak. Zenbat pertsona etorri dira Oiartzunera urten, azken 12 hilabeteotan kanpotik? 281 eskutitz bialitugu, noski kanpotik esateteni, hemen ikusizu ongi etorria eman diogu Irungo bati ire. Hombre, eski Irungoak. Irungoak mundu tierra dira, karo. Mugan daude. Orden, 281 eskutitz bialitugu, erroldatu berriak dira 281, edozein tokitatik iritsitakoak. Bai, Barakaldotik etorritako bat, Oñatiar bat, Azpeitiatik Oiartzuar bihurtzeko zailtasuna dituen beste bat. Bai, fama hoi dakago Oiartzuarrek, ez? Ez zait iruditzen. Fama da, baina gero ez da egia, Itxi fama duzue? Fama hoi dakago, oso zaila omen da Oiartzuar izatea, baina gero ikustezu, Azpeititik etorritako 30 urte dama hemen, Barakaldokoak esan du 12 bat urte, hasi. Oso gaizkizkigu tratatuko, hemen jarraitzeuta. Eta beraien burua aurkezteko, orduan esan diezue mapan kokatzeko beraien sorterria. Bai, izaten da, behaien izena postitxo batzean idatzi, eta mapan kokatzen duten nundik datorren, eta hola gero mapa mundiare ikusten dugu, postitekin nundik datozen ikusteko, bisuala gelditzen da. Musika egon da, eta aur txikiek, bertso batzuk kantatu dituzte, eta izan du da, hola anekdota polit bat, oneri ala iruditu zait beti ere, seguro zuri ere, Olaia,
Mutiko batek bertsoa bota duela eta bukatu duenean batek galdetu dio, eta hori espezialki bereziki norbaiti eskaini diozu, eta bai, Daniel da, orain dela 2 hilabete etorritako mutiko gazte bat. Bai, guain dela 2 hilabete iritsi da, eta bere gelan eskolan tokatu, eta harreman polita indute, eta orduan egia da beste harrera saiotan mutiko hau ere etortzen dela, baina nik uste gaur gogotxu etorri dela bere laguna ongi etorria eman, eta bertsoa kantatzeko gogoz, bai. Olaia, edertasunetik aratago, ongi etorri batek duen pixu, humano gizati horretatik aratago, eta gero zer, Oiartzungo udalak zer eskaintzen die, zer laguntza eskaintzen die eurei? Hori izaten da, harrera saio honen helburutako bat, bai, Oiartzuarrak ekartzeaz gain, herriko elkartiai ere egiten zaie deialdia etortzeko, gaurko badakeinu txiki bat, ez, baina sareak iteko aukera izateko gunetxo bat izatea. Hortik aratago, lantzeke dakagure bai, pauso gehiago emateko. Hola, ja, bai. Helburutako bat, bai, Oiartzuarrak ekartzeaz gain, herriko elkartiai ere egiten zaie deialdia etortzeko, gaurko badakeinu txiki bat, ez, baina sareak iteko aukera izateko gunetxo bat izatea. Hortik aratago, lantzeke dakagure bai, pauso gehiago emateko. Hola, ja, bai. Hasierako keinu bat, eta gero, esaten genuna, ez? Esaten genienean behar ere, atera, esan zuen izena, ez? Guazen gelditzea aurpegiekin, gero kalean ikustean, kaixo gogoratzen zean, eta ez, da, pixkatoi, lehen hurbilketa bat, bai. Hola, ja. Nabaritu duzue alderik 2015ean ekitaldi hau egiten hasi zenetik, Oiartzuar berriei harrera egiten hasi zinetenetik, nabaritu duzue herriaren eguneroko bizitzar eta eguneroko dinamiketan hobekuntzarik? Integrazioaletik? Egia da, ez dela etorkin kopuru handia dakagun herri bat, orduan, honek eta garrantzitsuago iruditzen zait, keinu hauek kopurua igotzen doa, orduan, txertatu behar ditugu herrian. Egia da, leno, Olga, torri pixko bat, mesedez? Olga, ezagutu dugu, Olga, zuk baduzu esperientzia harrera egiten, ezta? Bai, urte bat bino gehiotan tokatu zait hor parte hartzea, eta gaur etorri naiz gonbidatu gisa edo herritar bezala. Olaia eta Olga, bieri botako izuet galdera. Zuk inoiz izan zarete kanpoan atzerrian bizitzen? Bizitzen ez. Ni interna egon naiz, baina bizitzen horrela nire kabuz ez. Eta joanen baginak beste herrialde batera nola hartuak izatea gustatuko litzaiguke? Komunitate txiki bat baldima da, bertan sartzeko aukera izatea. Pixkat hemen bezala, hemengo auker hori, gaurkua bezalako bat, beti izango lizateke hobe. Bai. Gorka, izan gara jende ezberdinekin izketan, eskerrik asko, Olga, ez joan urrutira, Olga. Olga, gaur, ezagutu dut, noiz ezagutu zaitu, goizuko behatzitan? Bai. Elkarrekin gaudu ez? Goizuko 11 gutxitan. Ez, bai, zera. Eta jende askorekin hitz egiteko aukera izan du, badakizu lekuetara goiz iristeak hori baduela. Hori da, herritarrekin egon zara, ez da, harrera egiten aritu direnekin, eta harrera egin dietenekin, eta zer diote beraiek zer diote? Eurekin hitz eginen dugu, Gorka, bera da, Sandra Moskera egunon. Egunon. Nongoa zarazu, orain Oiartzuarra baino? Ekuadortarra. Bai, Guayaquilgoa. Guayaquil. Bai, nire iria, nire jaiotako iria da, Guayaquil. Nola esaten da egunon, kitxuaz? Kitxuaz, bihar arte badakit. Kaiakamak. Kaiakamak. Bai. Hori gero esanen dizut orduan, orain ez baino. Aizu, Sandra, noiz etorri zinen Oiartzunera? 1900 eta 1984. Bai, ia 30 urte Oiartzune. Bai, eta euskal. Bihar arte badakit. Kaiakamak. Kaiakamak. Bai. Hori gero esanen dizut orduan, orain ez baino. Aizu, Sandra, noiz etorri zinen Oiartzunera? 1900 eta 1984. Bai, ia 30 urte Oiartzune. Bai, eta Euskal Herria, 31. Bai. Eta garai hartan, urte asko pasa dira. Eta gauzak aldatuko ziren pentsatzen. Zer nolako harrera izan zenuen Oiartzunen? Ona, beti izan da ona, nik ez dauka esperientzia txarrik, nik aurra izan duen eta horrek lagundu zidan jendearekin ibiltzeko, eta bai, hasiera batean ni euskera oso
pobrean deukan, eta ala ere nik eskatu nien euskeraz egitean eri, nik pues, trebatzeko. Eta orduan hortan lagundu zidaten, eta bueno. Irekitzen dira, ez, harremanetarako. Hori gertatu zitzaizun euskeraz ikasi zenuenean, euskeraz hitz egiten ikasi zenuenean? Bai, nik ez nun espero olakorik gertatzea. Nik ikasi nun euskera, nire senarra euskalduna delako, eta ni banekien bera maite dula euskera pila bat, eta orduan nik beragatik egiten nun. Baina... maitasunagatik egiten zenuen. Bai, maitasuna puro y duro. Baina gero konturatu nintzen ze ona izan zen. Erabaki hori ez bakarrikan senarragatik, baizik eta nigatik integratzeko eta jendearekin harremana izateko, hemengo jendearekin, klaro. Eta hizkuntza zaratago, eta ez bakarrik jau hartzunen, baizik eta Euskal Herrian, zer moduz ikusi duzu? Kanpotik etortzen zaionari, zer moduzko harrera egiten zaiola iruditzen zaizu? Harremana izateko, hemengo jendearekin, klaro. Eta hizkuntza zaratago, eta ez bakarrik jau hartzunen, baizik eta Euskal Herrian, zer moduz ikusi duzu? Kanpotik etortzen zaionari, zer moduzko harrera egiten zaiola iruditzen zaizu zuri, Sandra? Orokorki ona. Harrera ona, tratu ona, ona, oso harrera ona, oso tratu ona, bai. Zure ikuspuntutik eta daukazun esperientzia kontuan izan da, gaur egun zer aldatu beharko likeriak azken finean, ez? Eta orduan, baina orokorki eta gehiena, ona, oso harrera ona, oso tratu ona, bai. Zure ikuspuntutik eta daukazun esperientzia kontuan izan da, gaur egun zer aldatu beharko litzatekela iruditzen zaizu, harrera behar bezala egiteko, kanpotik heldu denari? Bueno, beti hasieran suertatzen da, gurentzako dela pizka bat, ikusten dugu etan ez, baina, bueno, noiz benka, pues, gonbidatu, kanpotarra, eta kuadrilla batean parte hartzea, pues, noiz benka. Bueno, zu gaur onera etorri zara, Baraskak egin duen, Oiartzungo ludotekak, udalak antolatuta egin duen harrera ekitaldi honetara. Azkeneko urte hauetan egin den ekitaldi bada, denetan guztietan egon zara, eta zertarako balio duela uste duzu? Bueno, ni askotan parte hartu dut, eta nik uste du ona dela ikustea hemengo jendea, Oiartzuarrak prest daudela harrera ona egiteko jende, kanpotik etortzen denari, edo zein, ez? Eta nik uste du hori oso ona dela. Vale, ez gara tontoritan ibiliko. Jakiek, jatekoak ere asko laguntzen du hartu amanak gozatzen, ezta? Eta zuk ekarri duzu gaur zerbait harrera ekitaldi honetara, denak oso eskertu daude, ez dakiz ere ekarri duzun tuper horretan? Bai, bueno, nik beti karri izan dut txokolatea. Eta, bueno, beti esaten dute, ondo dauela. Baina gaur igandea izan da eta denbora pixka badiz eduki dut, eta orduan Jakiek, jatekoak ere asko laguntzen du hartu amanak gozatzen, ezta? Eta zuk ekarri duzu gaur zerbait harrera ekitaldi honetara, denak oso eskertu daude, ez dakiz ere ekarri duzun tuper horretan? Bai, bueno, nik beti karri izan dut txokolatea. Eta, bueno, beti esaten dute, ondo dauela. Baina gaur igandea izan da eta denbora pixka badiz eduki dut, eta orduan prestatu dut, han jaten den plater bat, japingatxoz. Hori da, patatakin egina, guk esaten diogu tortilla, baina hemen hobetu ulertzen da una torta, bai, eta dauka barruan, gazta, eta porru pixka bat. Bai, nik uste dut, ona atera diran. Aizu, eta ja bukatzeko eta uzten zaitu libre. Zuk bestei laguntzen diezu, kanpotik etortzen dena ikusten duzunean, arrotz egiten zaiola herria, berari laguntza eskaintzen diezu, gerturatzen zara, zer egiten duzuzuk, Sandra? Bai, bezat, beti kanpotarra ikusten dudanean, eta Amerika Latinakoa baldin bada ere, batez ere horiekin, pues, saludatu, nongoa den, eta, gonbidatzen ditut, herriko ekintzetan parte hartzea. Batez ere aurra baldin badute, karnabala, intxizuk, abuztuan, hemengo jaietan, eta nik esaten dien, hori, parte hartzea, eta juteko euskaltegitara egoten direna kurtso txiki horiek, aizia uste dut izena dutela, exigentzia gutxi dutena, baina bai laguntzen dula egunon ezatea, zerbakiak ezatea, ezakit, hitz gutxikin, eta nik ezaten diet, naiz eta egunon ezan, 1, 2 eta 3 ezan, eta
hemengo jendearen faka hori nahikoa da. Baloratzen dute esfortzua jendearena, eta nik hori esaten diet, atea irikitzen dietela, olako jarrera eta gogoa. Niri gustatuko litzaidake ni Ekuadorrera joanen banitz, zu bezalako pertsona ireki batekin toko egitea, beraz. Eskerrik asko, Sandra, nola zen bihar arte jazu zaitela kitxuaz? Kaiakamak. Kaiakamak. Eta eskerrik asko. Zuri. Kuriosia ez, zure zenarra hemendik dabil? Bai, hor dago. Eta gerturatzen manaiz kauso eginen digu? Bai. Jatorra da. Ba. Aizu Sandrarekin ego naiz. Bai. Eta esplikatu dit etorri zenean, zuela uste baina euskeraz ikasteak asko lagundu ziola, eta zugatik egin zuen, zuk izanen zenituzkeen guretzako urte askoz Esteban, Itziar, hemen Euskal Herratitik. Aizu Sandrarekin ego naiz. Bai. Eta esplikatu dit etorri zenean, zuela uste baina euskeraz ikasteak asko lagundu ziola, eta zugatik egin zuela. Bai, hori egia da, bai. Ni izan nintzen aldaztatikan lehenengo motorea mugitu arazi zuena. Horretikan, ona torri zenean, 1982an, irailarena, nirekotziko dizut, jendetza eta festa, eta zergatik? Ez, euskaragatik. Eta aldozatikan, lehenengo oso flash importante hartu zuen, eta hori zen urrian, azaroan ja, euskaltegian matrikulatuta zegoen. Nik ez, baizikan berak, ikusi zuen ze importantea zen hemen euskara. Berak esan dit, kanpotik etorritako pertsona bezala, zer den garrantzitsua ikusten duenean beste bat kanpotik etortzen dela. Ez zer egin behar zaion, nolako harrera egin behar zaion, baina zu herritar bezala, euskaldun bezala, nolako harrera egin beharko geniekela iruditzen zaizu, zer dago oraindik egiteko? Nik uste dut ez, kanpotik etortzen diren horiek, paperik gabe egoten dira, eta hemen gu pelikuletan esaten bezala rostropalidoak ikusita, pentsatzen dut, honek galdetzen baldin badi zerbait edo zergatik gote da. Orduan, ez asko atrebitzen baizikan, agurtu, galdetu nengoa den, eta aio, kaixo, eta eutzi, horiek esan. Alegia, gutako edonor kanpora joanen balitz, nahiko luken gauze simple hori, ez da? Arrotz egiten zaion herri horretako herrikidek, diosal txiki bat egitea, behintzat keinu bat. Bai, galdera ez. Kaixo, agur, eta nungoa, punto. Eskerrik asko, Esteban. Ez da asko zere gehiago behar. Ez da asko zere gehiago behar, askotan jendeari harrera egiteko Itziar. Zeitxura du momentu honetan Oiartzungo ludoteka horrek, zeitxura? Begira, ludoteka atarian gaude denak izoztuta gaude, baina pozik. Eta aurrez inguratuta, gazte, adineko jendez, adin guztietako jendea da hemen. Esan digute hor, ludotekako txoko batean, badaudela oso objektu berezi batzuk, oso apaingarri berezi batzuk, Itziar, esan digute hor, oso gauza bitxiak daudela, joan zaitez